niretzako alde politzen da, energia berriztagarrizetan, bai? Energia berriztagarrizetan, niretzako ezin da energia berriztagarrizetan zitzegin, efizientzia energetikoa zitzegin gabe. Segatik, energia berriztagarrizik ere bere muga dauzkatelako. Ezin dugu edozein eretan, edozein lekutan jarri. Ikusiko hau lehenko efizientzia energetikoa zer da? Gutxio gastatzi. Bai? Bideo txoa dugu minutu bat, ez dakit dugu ez tentzungo. Bueno, inglés ez dago, Igualako duguelan ikusteko, ez dela? Bueno, zer da efizientzia energetikoa? Zaude etxe batean elurtuta dagoena, hotza hundi zintzen du, baina jartzen badin bazera eguzkitzan, bai? Eguzkiak emango dizu berotasuna eta irakurtzeko argitasuna. Hori da efizientzia energetikoa, ipinibigarrian bero gailu eta ipinibigarrian argindarra, aprobetxatzea argisa, bai? Eguzkian argisa, adibidez. Hori bezala beste bat izan lehik ez, Horrekin, lortzen duguna da, diru aurreztia eta naturari kalte gutxi bitxi. Zei da laskazute zuek, zela izan gaizitezka efizientiago. Zer egin dezakegu energia gutxio konsumitzeko, ideari? No. Ez da gazo ideari? Zela konsumitu dezakegu energia gutxiago? Argi gutxio erabiltzen. Bale. Gas erabiltzen. Bale. Energia Berrera biltzen gauzak. Beltzea biltzen, bai, hori itzen, gauza gutxio, adibidez, baso bat itzen, plastikozko baso bat itzen, energia erabiltzen da. Kristalezko baso bat erabiltzen bago, behin eta berriz, bari gara, energia gutxia horantzen, ezta? Bueno, nik hemen idea batzuk jarri dizkizue. Hemen ez da ikusten, da stand-by, badizu zelan stand-by. Bai, dakagunean ordenagailuan edo zer gauza, argi gorri batekin. Ez da entxufauta, baina argi gorri batekin. Horretarako erabiltzen dira, jartzen badago olako arregleta bat, botoi batekin, bai? Botoi horri sakatu dugu azkenean, telebista itzalduta dagoenean, stand-by dagoenean ez gela erabiltzen. Gu jartzen badago botoi horri bat eta itzaltzen baldin bada, guri ez digo zertan afetatzen. Jakin, Europako konsumo fantasma ditzen zaio honi, stand-byrik ditzen zaio konsumo fantasma. Europako konsumo fantasma da, Erta Amerikako konsumo brutua bestekua. Erta Amerikan, elektrizidadea erabiltzen dutena, gauzetako sokaldatzeko, bero galduentzako ez dakize, da, Europan galtzen duguna, erabiltzen ez dugun eta galtzen dugun elektrizidadearen bestekua. Pentsa, Europan ze konsumo mailatan gaudu. Asko da, aztakeri bada, stand-by izan da, aztakeri bada. Eta oso soluzio horretzen daka. Bueno, oso soluzio horretzen daka bat, ez dituzketela gabiako stand-by dakaten telebistak eta horrela baino eta gozak dutzen. Baina, bueno, jake legalki hori institutu ditzen, guk dezak. Zer gaitxi? Hor guk erabili gabe alperri galtzen da. Guk erabili gabe alperri galtzen da elektrizidade guzti hori ez alperri galtzeko. Hori ez ditzak elegala izan behako. Esan behako zioten telebistako ez diari, hori izin dozu. Nireka telebista bat, botoi batekin itzalitzen dezula eta ez dala erabiltzen eta ez dala bastatzen. Klik bat, bale, hori izan lehik, horrek, derreportu behar zituzten luenkoak izaten. Baina, bestela esan duguna, regleta bat ipinit lehik ezue, regleta itzaldu, eta ja, ez da maiori bukatzen da. Zer besterik? Adibidez, kalimesta oso ikusten, kaletazu ipinitxea dut eta lehioa zabaldu. Horrek ez daka zentzurik. Ez daka zentzurik, baina ikusten da. Asko. Hori, erabiltzen ez geran, ari bero bat egera sortzen eta gure eskapuntzen dana. Gabonetako argixia. Bai, konsumitzeko denentzako oso importantzia da, baina hainbeste konsumitzu behar dugu? Eta hainbeste argi gaztu behar dugu? Ez que nire itaketatzeko dute berdina. Argi gaixogi konsumitzen dugu energia gaixogi gauza horietan olako argixia jartzen alko genula erabili beste gauza batzu. Claro. Dutxa. Egon algara dutxan ordu bete. 5 minutukin ekoa da, 1 minutukin. Bai, aurreztu ezakegu gula. Oskailua, konturatu gabe, ikikidoku zabez hartu dut, eta zabalik alaga dugu. Bai, gauzatxo horiekin. Hotza dakagula. Mangamotzean eta kalefazio ipini. Bueno, batatxo bat jartzen baldin badugu, erropia jartzen baldin badugu, kalefazio gutxi erabilko dugu. Bizikletan, txerroilan, hau dugu lanera juten ginen batzuk, juten ginen lanera bizikletan, laputatzen genuen museagunetan juten ginen lanera bizikletan, eta urte bukaeran,
Itzen genuen ganen kontabilizazioa, eta aurrezten genuen azeo bita, jaten genuen pasteletan. Zer? Zeo bi, atmosfera da, kotxe eskundu balde magian, atmosfera zeo bisa izurriko genuan. Baina, bizikleta juten ginean, apuntatzen genuen zenbat kilometro itzen genitxun bakoitzak, bizikletan zenbat egunetan juten ginean, zenbat ibiltzen ginen bizikletan. Zenbat kilometro. Eta urte bukaeran batzen genuen kilometro horiek, itzen genuen zenbat zeo bi aurreztuko genuen, eta kantitate hori pasteletan jaten genuen. Itzen genuen afari bat, eta pasteletan jaten genuen. Beste aukera! Zer beste aukera okurritzen zaizkigu, a ber, piztaren bat. Bide gorrixa. Bide gorrixa zertarako? Oantxe guztiago, bizikletan juteko lanera, adibidez. Ibarrera erosketak itxera nua. Bueno, bizikletan juteko lanera, ero hori ez, zagatik ez? Bueno, jun bai, baina gero erosetik ingoeta. Gura, topa bera da, ero da katxarra, botatzeko bide gorritzen txilea. Ero zer geho, hau da honena. Zer zaldik gero, bueno, trena ero suficientia da, eta da garraio kolektibua. Pizkatxarra ba, autobusa. Eta pizkatxarra ba kotxia, baina kotxian ere bai. Betatzen badugu kotxia, lankideen artean betatzen badugu kotxia, ero familia gugu guztien artean betatzen badugu kotxia, ba bueno. Bai, partekatzen badugu kotxia, ba beto. Ja, bai. Oin, koronavirusekin pizkat egoera berezia dago, baina bueno. Baina bueno, badaude, aplikazio bat, da BlaBlaCar, ez da egiten zuen dago kasuten. BlaBlaCar oso ondo da koronekin, efizientzia energetikoakin. Ni Bartzelonara nua, bakarrik nua, dirutza bat eta kotxia utzi. Bono basaten diozu norbaitik. Oipitzen duzu toki horretan, BlaBlaCar. Ni nua Elgebortik Bartzelonara. Eta daude, beste batzuk, bane jungo naiz Gasteiztik Bartzelonara. Batzen manauzu, Iruñatik batzen manauzu, batera jungo gara. Gaztua partekatzen ditugu, eta zeo bigutxio isurtzen dugu, bakoitzak kotxea banatan junda baino. Oda, badaude. Hori baina asko zerrexo lagun bateria dizurtzen. Baitxa, lagunak kun. Bueno, ez hautzen dozute inor horrelako antiejuak? Bai. Ze antiejo dira horrek? Pelikula... Visión térmica, esan duzu? Oso ondo, visión térmica. Zer da visión térmica? Ikusten dezula etxea beste kolore baten eta etxe barruko pertsonak... Bale, eta kolore hori zeren arabera dago? Beroan arabera, bai? Beroa, ikusten dugu hemen, eizarrak erabiltzen dituzte, militarrak erabiltzen dituzte. Ikusten dugu hemen, adibidez, da bera, orain bat, erolakoen bat. Bai? Zegatik agertzen da orain eta ez bestia. Orainak bizidun bada, eta bizidun horren berotasun bat ematen dut. Horren ikusten duguna, antijotermikoekin da berotasuna. Bai? Teknika ubera erabiltzen da ikusteko etxeak galen dauzkan edo ez. Punten diagabez, etxe batera, eta kamera termografikoekin izan diaren hori, eta kamera termografikoekin argazkisak ateratzen dituzte, eta ikusten dute kolore gorrixa da, beroa izen da autokisa. Etxe batera zen izan bazan beroa izen da autokisa. Sala, edo galia. Baina, hau da, kanpote behiratuta, ikusten dira lehiua. Zegatik ikusten dira lehiua. Paretetatik berotasunik ez dena kostetzen kanpora, baina kristaletatik bai. Horren, kristala dira oso txarra. Bai? Kristaletatik berotasunak galdu itzen dugu. Horren, daude enpresa batzuk, horretara dedikatzen diana, juten dira, gabez argazkisaketara, eta esaten zuten nundakasun, subitermikoa. Nundikan galtzen duzu temperatura. Temperatura galtzen duzu, gorri zabelkutatik atiak, lehiuak, teiatu oso todo isolatuta, paretetatik ere zerbait, bai, horren hemen ikusten da etxe baten isolamendua kanpotik. Claro, gu ez guaz etxe bat ere ikitzen egual, ez da? Bueno, bai, kalefazio tipo daude, bueno, jarritxuko dugu. Bueno, geotermia eta gara pixka feixo esplikatuko dut, Beste aukera bat, berotasuna ez galtzeko, tubuetan, hodietan, hartzen dira, holako etxe gauzatxo batzuk, berotasunetik galtzeko tubu hori. Garajean horiek daude. Holakua daude, ez da, holakua. Da, zerbait benio jungo da hortikan, ero zerbait doltza jungo da, eta temperatura hori ez galtzeko erabiltzen da. Etxe tresna bat aldatzera guazenean, ez du merezi dakagun ondo funtzionatzen duen bat kendu eta beste jarri, baina aldatzera guazenean, alba bada, hemen da kalifikazio bada, ez da? Hau dira efizienteki, energetikoki efizienteena diana. BC. Hemen dik amera ez da, ez dituzten debekatzen. Baina, realidadea ez dituztela debekatzen, orduan,
Erostera guanik bazenean, lavadora, lavavajillas, edozein frigorifikoak, dake kalifikazioa. Gomendatzen da beti, A kalifikazioak erostia. Energia gutxi egon konsumitzen. Argitegi bonbillak, esatzen duzuen LED? Bai. LED, bale, LED zelaka. Fluorescentzia baino, 1,6 aldiz, obia dia. Bombilla normala baino, 11,5 aldiz. Eta, geixo irauten duten, 50.000 horretako bizitza. Izan ez, bombilla de bajo consumo ditzen dana, beste ledak, ero, ipinitzaula tira batzuk egoten dira, bai? Konsumo bajua, argitasuna handisa, eta denbora asko irauten dute. Segun ze kalidade dakan. Bueno, normalean, domotika, efizientzia bideratuta. Etorri zinaten atxilarren, ikusi zenuten, guk plaka solarra dauzkagula, guk ez dakagu domotika. Baina guk itzen dugu, ahogimetra. Eguzkixa dago, guazen lavadora jartzen. Bai? Ez da hori, da manuala da. Baina, etxe honek ere garestixa bat dira. Baina hemen idea da. Zu lehatzen duzu, lavadora eta gauzak prest, eta berak, eguzkixa da banean, bera bakarrik azten da martxan. Gu bera bakarrik ez guk geu jartzen dugu. Eta, bueno, horreko pasua, dana martxan jartzi, baina, kasu honetan, gauza dana martxan jarri, baina zuri interesatzen nire. Beste gauza da, martxan jarri, elektrizitatea sortzen ari da nire. Domotika, efizientzia da bideratu. Bai, baina hori da, zure interesen arabea, zure interesen ekonomikoan arabea, hau da efizientzia da begiratuta, Orduan hau, zuk esaten gabe, hemen, daka, wifi bat, sensore bat, plaketara, inversorera, eta honek pitatzen du, hori nahi da sortzen, da bidaka, zidea sobran, hori jarri lavadora. Domotika efizientzia da bideratuta, ez da domotika efizientzia da bideratuta, bai. Bestia da, bueno, ni ordu bete barru nua, oiaskoa dagoa jarri do, pum, entonces martxan, oiaskoa. Hori zu interesagatzen duen, da bestia da, oiaskoa dakan laban, eguzkixa hori jarri esu martxan. Oiaskoak igual ez, baina, bueno, bala, epokakin, igual aire akondizionagoakin, igual kalefazioakin, zuzatu duzu, kalefazioetan gastatzeko, eguzkixa estatzen duen, la fotovoltaika martxan duenean, igual dizien berutu jozu etxe, eta ni etxen egizten zenien, epela hau etxea. Eta ez jatu zer postau. Eta inguru gibari ere, hola, ez edo hori. Gure birziklaia. Horretik efizientzia zari egiten, energia berriztagarrizetaz ez gara sartu. Hau da nahi biako litzake, energia berriztagarrizet jarri aurretik. Bai? Gure birziklaia. Hileik ez teiatuko urak aprobetxau, ero hileik ez edo eta hausabat. Dutxatzen gara nura, ero labagoko ura, ez dugu erabiltzen. Hor, agardu txutxu, ez dugu estabrizioen. Hori, pagatzen duzu, komuneko zisternara, eta izan dugu aurrezten. Zer bestela, komuneko zistana diziogu garbi-garbixak, ez da labiarri garbixak zatia. Hau ikuskatik eta barru batera ez da txarra. Bai, eta toki, ura du programa da tokizan, kanarietan eta hoteletan eta hola funtzionatzen da. Ez da hola komunikan. Passive house, entzun da gazan joz passive house, etxe pasiboa. Da, energiarik bihar ez duten etxia. Hauek ere ikitzen dira era honetan, bai? Zer diferentzia da eguzkisekin neguan eta udan. Neguan dixe betikan, hemendikan nola ikusi joma genuen, neguan dixe horrela, eta udan dixe goitxika. Bai, zer behar dauzkagu? Neguan etxia berotzia, udan etxia ez berotzia. Orduan, zela antolatzen dago, bekintzen dio horrelako txente iratuak, eta horrek izela hortzen da. Neguan, demago nola dala tiratu ez da? Bueno, baina dixe eguzkixakin, gorde ere baitzen du, aislante oso da dauzkat, eta hori, baina eguzkixakin da, neguan eguzkixak betik handi joan nian, sartzen da eguzkixak etxe barrua. Winter, hemen ustezko winter neguan, dakan angeluakin, sartzen da eguzkixak. Udan, zu jartzen baduzu olako txalero bat, udan eguzkiak gola gotik dixe, udan, summer, ustezko hemen, udan, jotzen da. Teiatua jotzen da, eta ez da sartzen etxe barrua berotasun hori. Orduan, etxia pasiboki, udan egoa fresko eta pasiboki egongo da neguan epela. Bale, hau da, etxe bat ere ikitzera zoa zenean. Oso garestizia dira, eta baina, badaude ideiak guk hartu ditzazkeguna. Balkoietan, todo bajartzen badugu, efecto bera lortzen dugu. Eta gantaia badira zetzen dira horako
materialak, aislantuenak, garestixo badia. Kristalak izan behar dira, claro, kristal normal bat ipini, kristal triple bat garestixo bada. Gero denbora batera, horrezten dozu, baina txale bat itxera deixena, ja, gazta askotan sartzen da, eta oso gutxi, argiteko lagun batek izan dezian. Itxo zuen pasen jatelakoak, gu badakilu eta gu aplikatzeko desiatzen. Baina jendeak ez dunek, zu sartezera beti topera. Eta tope horretik, pixka gaixo gaztaunea dozula, ez tekizelako izate, ez tekizelako bitzen, jendeak izkako. Baina, hori da erekitzerako azenia, baina gaur bizigenan etxietan, inditzazkeu baldaketa. Bai, adibidez, toldoa jarritxea, guzkisa hori entratzen duzu toldua, eta toldua reflejatzen du guzkisak, eta ez da enpentasunez hartzen etxe garrila. Baina, segun ze kolore jartzen diozu tolduari ere. Ze kolore jarriko zinioke? Zurixa. Zurixa, ez da? Ez du reflejo etxen dolako guzkisa, oso ondo. Zer beste dikari lehike? Kortina batzu jarri eskero, kristalen aurrian, beste subitermiko hori pizkal mozten dozu. Aizla dutzen duzu pizka bagaiago. Zer lehizuen lehike? Kristalen eskinetan hemen, silikona bota. Hor, zerrikitxoetatik demoriakin, aizia sartzen da. Bai? Silikona bota batek 3 euro balizio dizu. 3 eurokin, irekazu, kristalen zerrikitxoetatik sartzen dela aizia, ez hartzia. Zer lehizuen lehike? Ba, hemen, izten duan tokixetan, hemen jartzen da. Espuma moduko bat, eta izten duzunean, tak, zerrikitxo dara ketzen diozu. Hor, tartetik ez da izia sartuko. Bai? Daude, gauza asko inditzazkeguna pasif house baten gabe, gauza asko inditzazkeguna gure etxia pasibo bihurtzeko. Ero ez datu dira jartzen dute plastikoa gainetik. Baina, bizkan zakaren ditzaketa, baina bada zen ditzen.